martxoak 24, egia jakiteko eskubidearen nazioarteko eguna da. Egia jakiteko eskubidea giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimez gain, gizarte osoarena ere baden eskubidea da. Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan, pertsona asko hil dira azken mende erdian bizi izan dugun konfrontazio armatuaren ondorioz. Zorionez, indarkeriaren biktima batzuek zegokien aitortza jaso badute ere, ez da horrela izan estatu aparatuek praktikara eramandako indarkeriak kaltetu dituenen kasua. Azken urteotan, Euskal Herriko zenbait erakunde publikok norabide horretan urratsak eman badituzte ere, oraindik bide luzea dago egiteke. Egun bizi dugun diskriminazioa gainditzeko eta behingoz aitortzeko estatuak sorrarazi duen sufrimentu guztia. Egia osoa argitara ateratzeko. Egia jakiteko eskubidearen egun honetan diogu, egia osoa argitara atera arte lanean jarraituko dugula. Euskal Herriak merezi duelako, zor diogulako. Tamalez, ehunka baitira gure herrian argitu gabe dirauten heriotza eta erailketa kasu ilunak. Giza eskubideak berdinak dira pertsona guztientzat. Pairatutako indarkeriaren jatorria zein dela ere, eta pertsonaren kondizioa edozein dela ere. Erintzi bat entzun da, Niri kontorean, bazen